Guk gutxi gehiago bertsolaritzak eta itanoak duten harremana aipatuko dugu. Izenburua Aizank i Mañontzi jarri diogu. Usadioz Aizaki mutil Mañontzi zen, baina gaur egungo plazaz plazako bertsogintzan emakumeak gero eta presentzia handiagoa dauka, kuantitatiboki eta kualitatiboki, eta mundu aldakor horri erantzuteko garaia ere bada, eta nola ez dakigu, baina kezkatuta egotea ez da gutxi. Ez, eta gero horkuk bertsolaria berrikoia izan da hortan, eta itanoa ere horrekin lotzean ean, nik uste hor zesena badaula, edo bai bintzat bertsolarin askon artean hizketa erregistrotzat ibiltzen da, baina gero kantuan gaur egun ja oso presentzi gutxi eta zehatza dauka oso momentu konkretutan ibiltzen da. Badirudi horrek bilakaera bat izango dula edo gerozta gehiago sartzeko joera edo gure artean bintzat nahitzen dela eta horren inguruko kezkak eta hausnarketa batzuk edo azalduko ditugu.